normalean gehien bat ohitura elatuaren asuntua eta zuen asuntua etortzen zait emaztearekin hasi nintzen netik. Normalean nien nintzen jaisten zuak ikuste kategorritarra naiz eta jaistea pixka bat kostatzen zitzaidan. Baina, emaztearekin ari naizen netik, zuak ikusi, gero elatuaren asuntoa eta guzti hori. Etortzen gera 9:30 edo horrela Irunetik, afaltzen dugu hemendikan, eta gero goaz zuak ikustera, eta zuak ikusi ondoren goaz izozki bat hartzera Donostiarren ohitura jarraituz. Eta gero izozkia haukatu ondoren kontzertuak hasten direnean kontzertuetara goaz. Tradizioa egia esan konpiltzen da, baina bide daude jendea oso zuak ikustea juteakon publikoa asko etortzen da baita ere, eta igual da pixka lasaiagoa, ume txikiek eta dutenak eta pixka bat ja nahi dute lasaixio hartu. Eta gero, bueltakoan izaten da oso fortea, eta orduan, nolaz kola ere gehiago dagoen, egia esan, danetatik dago, baina, gazte jendea asko eta famili klasikoa baita ere asko, 3 generazio juntatzen diren familiek, momentu politia ez, hartzeko zuak ikusetako elatu bat. Dano batera eta tortoli pixka bat eginez, ez? Dago formula bat, gutxora bera dela elatuak, zuak elatuak, ordu bat edo ordu terdi zuak baino lehen, jende asko etortzen da, gero zuak hasten denean, jendea zuak ikusten egoten dira, eta gero ja berri zuak bukatuta, jendea berriz etortzea, orduan esatea jende asko eta lan asko, baina pozik gaude. Aurten aspaldin ezkea honea etorri, igual 10 urteolako zerbait, eta aldaketa handina ikusi ziurtasun aldetik izangoa pentsatzet, baina dana itxita dago, bere garaien hondartzara juten ginean, hortik genukan pasatzea eta dana, eta horten umearekin lehendabiziko urtea, eta ez dakit ondo ikusiko deun edo ez, baina ambientea ikusten da, emateu manifa baten badaula, porque hortik etortzen da jendea, baina barra daude. Eta hola, ikusiko dugu gero elatu baten bat hartzen dugu. Ohitzen naiz, lehen behintzat Venezian ara juten ginela, aurten ja pila badare, aukeratzeko, baina saiatuko gara baten bat hartzen. Egunean egin eta egunean ateratzen dira zapore guztiak, eta saiatzen gera pixka bat gure linea klasika mantentzen, eta baita ere beti pixka bat gauzak aldatzen eta zapore nobedadeekin sorprenditzea gure klientela ez da. Eta sartuko genduke nobedadeen artean, adibidez aurten brownie asko eskatzen ari da, tofe karamelo asko eskatzen ari da, txokolate txurien naranjarekin, tiramisua, dia helatuk oso momentu honetan asko eskatzen ari direnak. Oihartzunen ditugu zapore asko, beti bezala ditugu normalak ez, vainilla, txokolate, jogurra eta bar, baina aurten hasi gera aldaketa batzuk sartzen ez, eta ez dakit entzun ez duten ez, baina dakagu garagardo sorbete bat, gero ere mojito atea zan, bola bat nahaztu daiteken ez, jendea egiten du txokolate erdia eta gero beste erdia egiten du cheesecake o tiramisua edo zerbait ez, hor innovazioa pixkanaka sartzen egia publikoan. Zuak ikusi ditun guztio, osoak ikusi ditun atzokoak, asteazkenekoak, ez asteartekoak, eta oso politak iruditu zitzaizkidan, kriteriorik ez dakat ez, baina gustatu ala ez gustatu esan dezaket. Eta aspaldi ez zitzaizkidala horren beste gustatzen zuak. Normalean betikoa, ez? Betiko formak, betiko irudia, betiko kolorea, baina atzo uste dut nahiko gauza bereziak egin zituztela. Nahiko politia dira, horiek egia santa hortarako etortzen gara, baina ikusten ditugu edozein lekutan, azkenin gauza da ikustia, baina nik ikusten dut ohitura bezala xoxi xamar, nik hori ez dut ikusten politia xamar, hori ikusten dut negozio bezala. Etzako nik jango nintzen zerbeza batea eta gustora.